Gasteizera joko dugu orain, izan ere bi udaltzain ikertzen ari dira adingabe bati ustezko jipoia emateagatik. Astelehenean Zabalgana auzoan patinete elektrikoan zihoan 16 urteko adingabe bati. Mutilak zebrabidea zeharkatu zuen patinetetik jaitsi gabe eta poliziak bere bila joan ziren. Adingabeak ihes egin zuen Zabalganako parke batetik. Martxoaren 6an mutilak Zabalgana auzoan zebrabidea zeharkatu zuen patinetetik jaitsi gabe eta poliziak bere atzetik joan ziren. Gazteak ihes egin zuen eskutatzeko asmoarekin eta auzoko parke batean sartu zen. Sare sozialetan zabaldu duten bideoan ikus daitekeenez, gaztea ihes zegoenean udaltzainak oldartu eta kolpeka hasi zitzaizkion. Familiaren arabera belaunetan, ukondoetan, ukabiletan eta genitaletan. Adingabearen aitak gertatutakoa Facebooken eta hedabideetan salatu du. Le cogieron, le tiraron al suelo de muy malas maneras, sin preguntar, sin pedirle documentación. Explicamos al médico, tampoco se lo creía, es algo que es increíble, no llegas a asimilar que la gente de la autoridad pueda llegar a comportarse y a tener una actuación así con un niño. Zagorritzura eraman behar izan zuten eta medikuaren txostenaren arabera sudurreko hezurra apurtu zioten. Familiak udaltzainen aurkako salaketa jarri du. Udaltzainek berriz adierazi dutenez, gaztea ausarkeriaz gidatzen ari zen gainezko ibiltariak arriskuan jartzen. Gauza korrela adingabeen fiskaltzak udaltzainen eta lekukoen adierazpenak jasoko ditu eta gertatutakoa ikertuko du. Bestetik, eskriba sindikatuekin eta enpresaburuekin bilduko da gaur pentsioen erreforma adosteko asmoz. Eguerdiko 12:30 abiatu dute batzarra. PSOEk eta Podemosek osteguneko azken orduan lortu zuten erreformaren bigarren fase horretarako akordio bat ixtea da haien helburua. Gizarte segurantza ministroak aurreratu duenez, ia akordio batera iritsi da Europako batzordearekin pentsioen erreformaren bigarren ardatza osatuko duten osagaien inguruan. Pentsio erreforma akordiotik gertu dago Madrilgo gobernuaren esanetan. Jose Luis Escriba gizarte segurantza ministroak Komisiones Obreras eta UGT sindikatuekin eta enpresa buruekin negoziazio maila deitu du. Madrilgo gobernuak pentsioaren zenbaketaldia aldatzea proposatuko die. Hau da, pentsioa kalkulatzeko edo kotizatutako azken 25 urteekin edo 29 urteko kotizazioarekin. Azken horretan 2 urte okerrenak baztertole izango dira eta beraz praktikan bigarren kasu horretan 27 urtekoa izango da zenbaketa. Ministerioak aurreratu duenez, ia akordio batera iritzi da Europako batzorderekin pentsioen erreformaren bigarren ardatza osatuko duten osagaien inguruan. Erreforma 2023ko lehen 6 lekoan amaitu behar da, Europako funtzen laugarren ordainketarekin lotuta dagoelako. PSOEk eta Podemosek osteguneko azken orduan lortu zuten erreformaren bigarren fase horretarako akordio bat ixtea. Besteak beste, hau biltzen du akordioak. KPIaren arabera pentsioak eguneratzea, enpleguko pentsio planak bultzatzea eta langile autonomoen erregimena aldatzea. Gai honekin jarraituz, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak ia astebete irango duen itxialdia eta baragoa egingo du martxoaren 13tik 18 bitarte 1.040 euroko gutxieneko pentsioa behingoz lortzeko. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari gutxieneko pentsioak kopuru horretara arte osatu ditzatela eskatuko diote. 1.040 euroko gutxieneko pentsioa exigitzeko Hego Euskal Herriko pentsiodunek beste urrats bat emango dute. Astelehenean hasita egingo dugun itxialdi horretan, gure ardatza izango da 1.040 euro aldarrikatuko dugu, gutxienezko pentsioa 1.040 euro, baina ja behar dugu. Itzialdia eta baraua egingo dute Bilbon martxoaren 13tik 18ra 150 bat pentsiodunek. Astelehenero Bilboko udaletxearen atarian egiten duten protestaren ondoren manifestazio egingo dute mugimenduak Bilbon duen egoitzaraino. Bertan egingo baitute itzialdia. Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatuko diete gutxieneko pentsioak 1.040 euroraino osatzeko eta Espainiako gobernuari 1.040 euroko gutxieneko pentsioa esartzeko. Oso simple, arrazoi desberdinak, ez da azalduko ditu. Bat, dirua badago,
bai Madriden da bai Eusko Jaurlaritzan da bai Nafarroko gobernuan. 2. Euskal Herrian 200.000 pertsona jubilatuak emakume eta gizon ditugu 800 eurotiken bera kobratzeuenak. 3. arrazoia, borondatea behar da. Borondate politiko behar da hori bideratzeko. Ez dugu ulertzen inundik inora, 5 urte pasa ondoren oraindikan. Eusko Jaurlaritza ordezkatzen duten alderdi politikoek ez hartzea iniziatiba, ez gehiago pentsatzea bere komunitatean zer realitate gordina dagoen, eta ez era berean neurri konkretuak jartzea. Itzialdia eta barauaz gain, egunero mobilizazioak eta hitzaldiak egingo dituzte. Martxoaren 18an gainera manifestazio egingo dute 12etan Bilboko Eliptika plazatik abiatuta. Hego Euskal Herriko pentsiodunak batuko dira eta eragile sozial eta sindikalen babesa ere eskatu dute. Bestalde, jakitera eman dute iparraldeko ordezkaritzare Bilbon izango dela. Bestetik, Bizkaiko merkataritzak atzo negoziazio bilera zuen lan hitzarmena berritzeko, baina zuten akordiorik lortu. Patronalak KPIaren araberako soldata igoerak eskaini zituen udako larunbat arratsaldeetan lan egitearen truke, baina sindikatuentzat hori onartezina da. Hori dela eta, aste santua baino lehen, 3 greba egunetara deitu dute ELAk eta LABek. Horrez gain, martxoaren 26an Bizkaiko merkataritza sektoreak mobilizazioa egingo du denbora librearen balioa azpimarratzeko. KPIaren igoera onartuko lukeen proposamen bat, baina nolabait horren trukean planteatzen dutena da udako larunbat arratsaldeetan lan egiteko aukera kontenplatzea. Akordio bidez, baina lan egiteko aukera. Hemen kontua da, akordioak enpresa askotan trampa bat direla, ez? Enpresa handietan agian badago langile antolakuntza bat eta gaitasun bat enpresarekin negoziatzeko, baina realitatea da hemen sektore honetan enpresa gehienak txiki eta ertainak direla, langileek ez daukatela ordezkaritzarik, beldur handia dagoela eta beraz akordioak bukatzen duela izaten enpresak nahi duena. Oso denbora libre gutxi daukan sektore bat da, ordutegi komertziala kontziliatzeko praktikamente zinezkoa da eta orduan sektore honetan daukaten arnaz gutxi hori hain zuzen dira udako larunbat arratsaldeak eta hitzarmenak urtean ematen dizkien 4 larunbat libreak, 4 bakarrik. Igande baten mobilizatu zain zuzen ere denbora librearen balio hori azpimarratzeko eta beste alde batetik aste santu aurretik 3 greba egun egiteko planteamendua daukagu, ez baldin bagara lehenago akordio batera iristen. Eta martxan da jada azken foro soziala. Ikaskuntzei eta erronkei erreparatu nahiko diete, bakea eraikitzeko prozesu berezia ikaskuntza partekatuak etorkizuneko erronketarako lelopean. Martxoaren 17an Iruñean hasi eta 18an bukatuko da Donostian. Martxoaren 17an Iruña planetarioenean eta Donostian 18an hemen kursalean 6. foro soziala egingo dela, ospatuko dela, azkena eta zehazki bat egiten du lehenengoaren 10. urteurrenarekin batera. Eragile guztiek bat egin dutela foroaren lanarea onartzerakoan, gizarte zibilaren parte hartzearen onarpena ere egin dute. Eta pasaden uztailaren 23an Ipar Euskal Herriko errepide sarea blokeatu zuten bakegileak ez zigortzea erabaki du Baionako auzitegiak, naiz eta hauek erruduntzat jo dituen. Prokuradoreak 10 eguneko epea du orain erabakiaren kontra helegitea jartzeko. Erdibideko erantzun bada, alde batetik epaileak konsideratzen du delituak eta isunak
ezaugarrituak direla, beraz 11 auziperatuak ejudun gisa konsideratzen ditu penalki, baina kontestua baloratuta, kondenarik iragartzea ez du erabaki. Euskal presoak! Etxera! Euskal presoak! Etxera! Bagire bagara Euskari. Gure ekintza konbentzituak gira zilegia zela. Beaz, hori defendituko dugu guk bururaino. Gipuzkoako hirian berriz, hotelak eta etxebizitza turistikoak irekitzeko baimenak emateari utziko dio Donostiako udalak. Martxoaren amaieran jarriko dute neurria indarrean behin udalbatzak onartuta. Eta plan orokorraren aldaketak onartu arte egongo da martxan. Gaur egun 162 hotel eta 1280 pisu turistiko daude Donostian, 2022 amaierako datuen arabera. Azken 5 urteetan laurden bat egin du gora hotel kopuruak, eta gehiago etortzekoak dira. Zenbaketa horretan ez baitira sartzen orain ere ikitzen ari diren eta baimena duten beste 7 hotel. Donostiako saturazioa medio eta erdiguneko herritarren kexari erantzunez, udalak erabaki du Donostian hotel eta apartamentu turistikoen lizentzien suspentsioa. Urtebetez bertan behera utziko dute lizentziak emateko prozedura. Eskaintza turistikoari muga jarriko dio Donostiako udalak. Bisitari gehien ibiltzen diren auzoetan bizi diren herritarrek aspalditik eskatzen zuten neurria da. Herritarrek gustora hartu dute. Baina debeku horretan sakonduz gero baimena ez daukatuko Donostiako auzo guztietan. Udalak iragarritakoaren arabera, Antigua Ondarreta, Tegorreta Udia, Erdialdea, Gros, Ibaeta auzoetan suspensio totala ematea, hau da lizentzia berririk ez ematea. Baina aipatu ez dituzten auzoetan Intxaurrondon edota Egian esaterako aukera egon liteke, baina baldintza batekin, zerbitzuetako lursaietan bakarrik eraiki ahalko dira. Hau da, bizileku diren lursaietan ez da ez hotel ez da ostaturik eraikiko, eta pisu turistikoei dagokienez lizentziaren debekua lizentzia ez emateko erabakia orokorra da hiri osoan, urtebetez ez da berririk eraikiko. Oraingoz urtebete iraungo du neurriak, baina alkateak esan du ez duela baztertzen beste urtebete luzatzen neurri hori, eta epe hori baliatuko dute hiri antolaketa araudi aldatzeko. Lan horietan gaude, abiatu gera lan horietan, eta aldaketa horren hasierako onarpenarekin beste urtebetez ere luzatu dezakegu suspensio hori. Baliteke antolaketa berrean jasotzea eskaintza gainezka dauden auzoen sailkapen berri bat. Halaber, udalak hartu berri duen neurri honek ez du eraginik izango kanpin, nekazaritza, turismo eta landetxetan. Hain zuzen ere lurzoru ez urbanizagarren jar daitezken horietan. Eta Nafarroako gobernuak trafikoaren zaintzaren eskumena berreskuratu du hau 6 hamarkadaz Espainiako gobernuaren esku egon ondoren. Maria Txibitek Nafarroako gobernuko lehendakariak jada egun zehatza zehaztu du berreskuratzeko eskumena, uztailaren 1. Será efectivo a partir del 1 de julio. A partir de esa fecha se abre lo que se ha denominado un periodo transitorio. Ostera, Europar Batasunak 2035ean errekuntzako ibilgailu partikularen fabrikazioa debekatzea proposatu du. Baina Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburuak bat egin du aste honetan Alemaniak eta Italiak proposamen horri egindako kritikekin. Errekuntza autoak debekatzearen aurka azaldu da Tapia eta azpimarratu du
zero emisioen kostua ezin dela izan Europaren desindustrializazioa. Europar Batasunak 2035ean errekuntzako ibilgailu partikularren fabrikazioa debekatzea proposatu du. Aste honetan onartu hartzuten 2035etik aurrera praktikan barne errekuntzako motordun auto berrien salmenta debekatuko duen legea, baina kontseiluak bozketa atzeratu du arau onartzeko berme nahikorik ez duelakoan. Izan ere zenbait herrialde larrituta eta zalantzati daude, besteak beste Alemania eta Italia. Baina Eusko Jaurlaritza ere hildo beran parekatu da. Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburuak bat egindu aste honetan zenbait herrialdek proposamen horri egindako kritikekin. Sailburuaren arabera, ibilgailu guztientzako elektrifikazioa gaur ez da alternatiba bat, ez da 2015 urterako ere. Deskarbonizazioa bai, guztiok ados, 2050erako, oso ondo, 2035ean beste helburu batzuk jartzen ditugu, baina nola egingo dugu hori. Eta nik hori da faltan botatzen dudana Europan. Ibilgailu elektrikoaz gain beste aukera batzuk aztertzeko eskatu du, errekuntza autoen fabrikazioa erabat debekatu aurretik. Tapiak azpimarratu du zero emisioen kostua ezin dela izan Europaren desindustrializazioa. Euskadik duen industria ahalmenarekin, eta ez bakarrikan autogintzan, baita ere energia berriztagarrietan, egin dezagun apostua guzti hori egiteko gure industriaren ikuspegitikan. Eta gure industria kontutan izanik. Testuinguru honetan etorkizunari begira Inigo Urkullu lehendakariak adierazi du automobilgintzaren merkatua ibilgailu elektrikorantz doala eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoare errealitate horretara egokitzen ari dela, nahiz eta hastea beharko den. Eta Frantziak eta Alemaniak ikusi bezala aldaketa hori ez du erraza izango denik ikusten eta ahalegin handia eskatuko duela deritzo. Momentuz Bruselaren proposamena airean dago. 2035 urtetik aurrera Europako Batasunean saltzen diren auto berrien karbono isuriak 100% murriztu nahi ditu. Baina bozketa hori gauzatu eta onartu arte ez da lege bilakatuko. Bestetik Gasteizko eta Lasarte Oriako Michelin eta Mercedes fabrikek jarduera murriztuko dute merkatuaren eskarira egokitzeko. Michelinek primetan 200 euroko murrizketa iragarri du eta Mercedesek Gasteizko fabrika hilaren 17an itxiko duela iragarri du. Euskal Autonomia Erkidegoko fabrikarik handienean egiten den lehen geldialdia da. Ipar Euskal Herrira bueltatuz, bertako euskalgintzak manifestazioa egingo du apirilaren 22an Baionan. Azterketak euskarari trabarik ez, euskarak bizi behar du izango da leloa. Eta egindako agerraldian zinezko hizkuntza politika bat martxan jartzeko eta herri mugimenduko eragilei baliabide duinak emateko eskatu dute. Bozkatu zen duela orai 7 urte denak ados ezarri ziren errateko eperen aurrekontua doblatu berzela. Benen neuk ez duen. Herri elkargoak, Akitania Berriak, departamentuak, egin esku dute beren partea igotzea. Hori lehen urratz gisa hori beharrezkoa da, diruz duten ekarpen hori handitu behar da. Gaur egun diren laguntzen doblea behar dugula eta hori aldarrikatzera joaten gara apirilaren 22an, baldintza duinetan lan egiteko eta hizkuntza politika sendo bat izateko. Azterketan gaiaz gain, badira ere beste arazo ondana bat. Oartzen gira gaur egun hizkuntza politika Ipar Euskal Herrian gelditua dela. Azken urteetan, Euskaren erakunde publikoaren aurrekontua izoztua da eta ez da baliabide ekonomikorik
Euskalgintzako elkarteak laguntzeko, eta denak itoak dira, ele eder hainitz entzuten dugu, baina berritugu ekintzak, berritugu neurriak, berritugu baliabideak, berritugu erabaki ausartak, berdugu hizkuntza politika bat gaur martxan ezarriko dena Ipar Euskal Herriarentzat. Eta Arartekoak Euskal Herriko espetxeetako heriotzei buruzko informazioa eskatu dio Jaurlaritzari. Eusko Jaurlaritzak Martutenen eta Zabaian izandako heriotzen inguruan ikerketa zabaldu du. Hori dela eta Arartekoak informazioa eskatu du eta jakinarazi duenez, barne ikerketa egiten jarraitzen du gertatutakoa argitzeko. Bestalde, Maleken familiak iragarri duenez, hildakoaren gorpua Argeliara heldu da dagoeneko. Otsailaren 28an Zabaiako espetxean 22 urteko isolamendu egoeran zegoen pertsona baten gorpua aurkitu zuten. Martxoaren batean berriz, Martuteneko espetxean 57 urteko gizona hilda aurkitu zuten. Arartekoak informazioa eskatu dio Eusko Jaurlaritzari. Jakinarazi duenez aztertzen ari da espetxeetako suizidio protokoloa. Arartekoaren helburu nagusiak dira besteak beste giza eskubideak sustatzea, zabaltzea eta defendatzea. Eta azpimarratu duenez, lehenik bizitzeko eskubidea bermatu behar da espetxe administrazioa bezalako erakunde publiko batek. Bestalde, salaketa Arabak gogor salatu zuen Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek espetxeetan bizi duten egoera. Azpimarratu zuten gertatutakoa soilik dela izebergaren punta baino ez. Eta horrekin batera, Maleken familiak azaldu zuenez, Zabaiako heriotzaren kasuan pertsonatzea erabaki zuen. Presoaren egoera zein zen ikertzeko. Gainera, iragarri duenez, azken asteotan izan dituen arazo burokratikoak konpondu ditu eta Maleken gorpua Argeliara iritsi daia da. Zaldibarren duela 3 urte gertatutako hondamendiari helduko diogu orain. Izan ere, zabortegiko kudeatzaileak beste delitu batengatik deitu dituzte deklaratzera. Berte recyclingeko arduradunak ikertuko dituzte lurralde antolaketaren aurkako delitu batengatik. Joan den hilean 3 urte igaro ziren Zaldibarko zabortegia amildu zela. Kalteak ikaragarriak izan ziren. 2 langile desagertu, dozenaka mila tona lur toxiko eta hondakin arriskutsu maldan bera jausi eta diosina, furano eta metal astunez bete ziren eskualde jendetsu baten airea, lurra eta ura. Gertatutakoaren harira 2 auzi ireki ziren. Bata ordea langileen segurtasunaren aurkakoa 2021 batean itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Zabortegia amiltzan hildako langileen eta enpresako arduradunen arteko akordioaren bidez, zuhurtziagabekeriazko hilketa ezarri zieten akusatuei, eta horri dagokion 6 hilabeteko zigorra. Hori hala ez zuten espetxera joan behar izan auzi horregatik. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa Durangoko lehenengo instrukzioa auzitegiaren eskutan dago. Eusko Jaurlaritzako 3 ingurumen teknikarik ikertu gisa deklaratu beharko dute. Letraduen grebaren ondorioz, urtarrilan eta otsailean egitekoak ziren zenbait deklarazio maiatzaren 25-era atzeratu dituzte, eta martxoan egitekoak ziren beste zenbait deklarazio atzeratu egin ditu Durangoko epaitegiak, apirilaren 25-era. Hain justu Geiser HPC ingeniaritza enpresako 5 langile deitu ditu epaiak deklaratzera egun horretarako. Testuinguru honetan Berria Edabideak emandako informazioaren arabera, Zaldibarko zabortegiaren amiltzaren auzian beste delitu baten zantzuak ikusi ditu fiskalak. Lurralde antolaketaren aurkako delituagatik ikertuko dituzte. Ildo horretan ikertu gisa deklaratzera deitu ditu Berte Recycling 2000 eta BSM enpresako buruak eta Geiser HPC ingeniaritzako arduradun bat. Horiek ekainaren 15ean pasako dira epaiaren aurretik. Berriak iragarri du ertzaintzak delitu hori frogatutzat ematen duen txostenaren arabera hartu duela fiskalak diligentzia horiek irekitzeko erabakia. Eta kultura arloan bueltan da Donostiako arte eszenikoen jaialdia, De Feria. 29. edizioa du aurtengoa, eta martxoaren 13-tik 16-ra ospatuko da, baina asteburuan ere izango ditu emanaldiak. Euskal Herriko 12 konpainia izango dira bertan.
Eta orain San Telmo museora joko dugu, izan ere jada ikusgai dago Nekane Aranbururen 80 berriak entxegu erakusketa. 80ko hamarkadan lan egin zuten hainbat kolektibo artistikoren lanak bilduko dituzte. Haietako batzuk oraindik ere jardunean daude nazioartean edo gure artean. Hala nola, El Gallinero, Zelai Azpi, Zapatari Arteleku, La Fiambrera, Las Chambas edo Kosoni. San Telmo museoak 80 berriak erakusketa ireki du 80. hamarkadako kolektibo artistikoen obra ezberdinek osatuta. Gaur aurkeztu dugun erakusketa hon, 80 hamarkadari buruz dijoa, ez? Eta zan momentu bat oso berezia, oso mugimendu asko zeuden, ez bakarri pertsonalki baizik eta kolektiboak, eta erakusten dena, erakusketan da ez bakarrik arte obrak, arte lanak baizik eta aldamenean edo arteren bitartez ze ideiak defendatzen zuten, bai politikoak, sozialak, denetatik esan, feminismoa, ekologia, dena azaltzen zen ja momentu horretan eta gaur arte iritsi da. Esan behar da badala garai bat justu, hori duna pixkat ezaugarri bezala, ez? Eta horretik ez da erakusketa bat artista batena, baizik eta da hemen inguruko gizartean gertatzen zena adiraziz, gero kolektibo batzuk inguru hortan berain artean nola relazionatzen zian, nola ite zituzten ekintza eta artelanako arte sorkuntza nola moitzezin, eta horri buruz da. Eta da, hemen gertatzen zena, baina hemendik kanpoare lan egin zutenak, ze oso potentea zalako hemen gertatzen zena, eta, hor daude lotura danak, ez? Berain artean, eta, ulertuta batizpat, harreman hori, ez? Berain arteko harremana. Ez da kolektibo bakarria desente talde, batizpat azaltze zauden Bilbon, Urazurrutiako tailerra, gero Zelai Azpi Zumaian, gero hemen Donostialdan daude Trintxerpe, Gallinero, Rederia, Arteleku nola ez Bilbon dago Txamas, eta horrelakoak ez. Eta gero, San Telmo museoa beak oso papel garrantzitsu izan zula, San Telmo lehengo museoan zegoen Sala Vanguardia izenazuna, eta antolatzen ziren, erakusketa kolektiboa gaina, 2 hilabete iraute zutenak, oso bizkorrak, katalogo bat editatzen zen, eta, movimentu handia zeon, ez? Eta gaina, horre ondin artistak, desente, gaur egun despuntatu dute, ez? Eta, esan gaina, kolektibo hauek ez zila bakarri gaina, igual arte sorkuntzakin lotuta zauden jende bat o interes hori zutena. Zinbait jende bat, garai hartako movimentukoin, eta, hor geure batzuk nahiko gertu bilinenak, zauden, ez dakit nola esan, ekologiko kezka batzuk, generoa o feminismo kezka batzuk, ez dakit, aldidez, soldaduzkakin hemen sumizio zea bat, ez? Bazegoen baite movimentu horire, eta, holako, denez zagon lotuta, ez? Baite ziren 80. hamarkadimen nahiko gorra izen da, adibidez, Bizkaian alto sorno zeitz izan, eta horrekin egon zen paroa, gero IESa, drogako indiken naiz dela 80. hamarkada igual gorro izan zeitzezun, ez? Hori oso zera izen dugu. Eta ordu, kreatibidade aldeti baita, ez di bakarrik, artelan, esan dezagun, disiplina normaletakoak, ez? Disiplina kreatiboak, eta gero da, garai bat baita, teknologikoki aldaketa bada ona, ez? Pasatzea, analogikoti digitalea, baina horrek aukera berri batzuk eman ditu, eta aukera horiek asko esperimentatzeienak. Eta hori dana jasotzea pixket. Dala, euskal kontestu artistikotik abiatuta 80. hamarkadai buruz engan lehenengotako erakusketa, ez? Kasi Europa mailan. Esan behar da baite, erakusketa udala Nekane Aranburun, beak esate udala tesi kuratorialeo bezala, ez? Osea, da bere tesi bat eta tesi hortan kontatzeuna plasmatzea areto baten. Eta, egia da, dala, hemen kontestualizatuta dauden artista batzuk, baina izan zutenak hori, gero beste toki batzutan, presentzia bat, ez? Amsterdamen,
Londresen, Berlinen, hori dana oso lotua dago, ez? Bata bestearekin. Madrilen, Sevillan, Bartzelonan, zauden danak konektatuta. Ekainaren 4 arte ateak irekita izango ditu 90 berriak erakusketak. Bestalde zenbait hitzaldi eta jarduera antolatu dituzte. Xehetasun gehiagorako gerturatu Santelmo Museora edota santelmomuseo.eus webgunean arakatu. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte. Imagina ezazu oinak lurrean izanik balioa sortuko duen etorkizun bat. Berdintasunaren bitartez desberdintasuna ekidingo duen etorkizun bat. Eta gure ingurunea zainduko duen etorkizun bat. Zorionez, etorkizun hori ez da leku bat, hemen eta orain egiten dugunaren ondorioa baizik. Etorkizuna orain, Gipuzkoako Foru Aldundia. Beste behin ere arratsaldeko manifestazioak jendetsuak izan ziren hiriburu guztietan. Zaintza sistemaren aldaketa azpimarratu zuten. Horrekin batera, zahar egoitzetako eta etxeetako langileak balioan jarri zituzten eta emakumeen migratzaileen egoera salatu zuten. Olatu morea iniz baino indartsuago ikusi da Euskal Herri osoan. Kalean borroka feministarako aldarriak 4 haizetara zabaldu dituzte. Eta horrekin batera, zaintza erdigunen jarri dute denon eskubidea dela ulertuta. Zaintza sistema publiko komunitario baten alde eginez eta sektoreko langileen lan baldintza duinak eskatuz. Martxoaren 8tik abiatuta mugimendu feministak greba orokor batera deitu du. Ez dugu promesa huts gehiagorik nahi. Ez da gure diskurtsoaren kaptazio gehiagorik nahi ere. Zaintzarako eskubide unibertsala exigitzen dugu. Eta zaintza horiek negozio izateari ustea. Eta greba guretzako bada tresna bat, bada langilontzako tresna bat, greba hori feminismotik berrindartzea, berre irakurtzea importantea da, garrantzitsua da, eta zentzu horretan bagoaz, ez, bide hori eraikitzen prozesu honetan. Zaintza eredua eraldatzeko beharra aldarrikatzeko eguna izan zen martxoaren 8koa, eta milaka herritarrek kaleak hartu zituzten. Instituzioek eta sindikatuek ere bat egin zuten mugimendu feministak deitutako mobilizazioekin. Goizean alaberrela sindikatuak Bilbon egin zuen manifestazioa, zaintza zerbitzu publikoetan izandako murrizketak salatu zituzten. Eta zaintza lan horiek gainera, aldarrikatzen dugu partekatu behar direla, inkluso eremu ez profesionalizatuetan, ez? Hortaz, zaintza sistema publiko doan, duin eta kalitatezkoa aldarrikatzen du elak. Aldiz Lab sindikatua Euskal Herriko hiriburu nagusietan kontzentratu zen. Bizkaiko Foru Aldundiaren aurrean eta Sabinetxaren aurretik igarotzan ertzaintza oldartu zitzaien. Ostera Donostian ere tentsiunea sortu zen. Sindikatuak idatzi bat helarazina izan zion Aldundiari, baina sarrera ukatu zieten. Eta gure ustez zaintza
denok jaio ganetik ezinbestez behar dugun zerbait izanik eta gizarte hau sostengatzeko ezinbesteko zerbitzu bat eta beharra izanik, gure ustez horrelako funtsezko eskubideak bermatuak izan barko lieke. Bestalde pentsiodunek ere bat egin zuten mobilizazioekin. Euskal Herrian 1.000 eurotik beherako pentsioak dituzten emakumeak 200.000 baino gehiago direla nabarmendu dute, eta milaka eta milaka direla 700 eurora iristen ez direnak. Zainketa lanak partekatuak izan behar direla ere esan dute, eta horretarako sistema bat aldarrikatu. Zaintzan eredua bultzatzen nahi diana da, guk hor, bai gure hilobei, bai gure kideei eta deno zaintzea, ez? Baina usten dugu, konpartitutu behar degula. Zaintzaren sektoran lan egiten duten gehiena gainera emakume migratzaileak dira, eta horien egoera are larriagoa dela salatuz, mugimendu feministak eta sosa arrazismoak atzerritartasun legea indargabetzea eta pertsona guztien erregularizazioa eskatu dute. Las mujeres migradas existimos, que las mujeres migradas, aunque no puedan salir, sobre todo las mujeres que se dedican a los cuidados, al trabajo interno, no puedan salir a manifestarse, nosotras estamos aquí para hablar por ellas, porque existen toda un marco legal, que es la ley de extranjería, que les impide regularizarse. Eta nola ez ezin ahaztu horrelako egun garrantzitsu batean preso dauden emakumeak. Euskal emakume presoek jasaten duten zigor irukoitza salatu dute Iruñean. Emakume presoak izateagatik urte luzeetan are bakartuago eta are urrunduago egoetan dira. Sistema patriarkalaren adierazle garbinetakoa den kartzela sisteman zigor krudelago bat jasanez. Honetaz gain, Euskal emakume presoak ere zigor gehigarria dute, salbuespenezko espetxe politika. Honen ondorioz eta emakumeentzako izendatua dauden espetxeen eskasia dela eta Euskal emakume presoen egunerokoa gizonezkoena baina zailagoa da. Argi dago oraindik egiteko asko dagoela, baina herria borroka feministarako prest agertu da, pausoz pauso gizarte berdintxoago baterako bidean. Pues toda la falta de educación sexual, todo el machismo que recibimos en las clases, los pensamientos de mente cerrada de muchos profesores, que salimos de fiesta y siguen pasando las mismas cosas. Emakumearen egunaren arira, Euskal Herriko kaleak aldarrikapenez beteko dira beste urte batez. Gasteizko mugimendu feministako kidea den Itziar Ferronekin hitz egingo dugu horren inguruan. Ongi etorri? Ongi etorri, mi esker. Martxoak 8 emakumeen eguna da eta gaur egun aurrera pausoak eman izan dira, baina oraindik asko dago egiteke. Zeintzuk izango dira nabarmentzen dituzuen aldarrikapenak aurtengo manifestazioan? Denon bizitzak erdigunean lemarekin abiatuko da aurtengo mani. Hortaz, zaintzaren inguruko lanak azpimarratu nahi ditugu. Hala ere, askoz dira aurten ditugun aldarriak, ez da? Denbora daramagu salatzen, emakumeok bizi ditugun esplotazio egoerak eta momentu hontan egoera hori kolapsatzen ari da. Sistema bortzatzaile baten aurrean gaude, ez da? Egitura heteropatriarkal bat eta kolonian edan oinarritua.
Nola nahi, aldarriak egingo dituguz gain, azpimarratu nahi dugu borroka eta resistentzia feministak, antikapitalistak eta dekolonialak bultzatzeko eguna aproposa ikusten dugula martxoak 8. Esan dugu jadanik, Idoia Mendiak, azken egunotan berdintasun sailburuak proposatu duela martxoaren 8 jaieguna izan behar duela. Horrekin ados zaudete? Egia esan da, gure barnean, mugimendu feministaren barnean gai horrek ez dugu oraindikan ez da landu, ez da eztabaidatu, ez da? Gure indar guztiak martxoak 8ko antolakuntzari bideratu ditugulako. Hala ere, ez dugu emango garrantzia hauren arpegien moresteko propagandari. Gu politika feministen aldeko apostua egiten dugu, beraz, eskatzen duguna jar daitezen horretan, ez da? Hori bai dela gure lehentasuna. Azken urteotan esan genezake feminismoa ikastetxeetan zabaltzen ari dela, hau da, hezkuntzak aintzat hartzen dituela feminismoak zabaltzen dituen baloreak. Zer nolako argazki egiten duzue? Egia esan da, ezin dugu hori ez da bai estatu, ez da ez estatu, ez da? Zeren ze feminismo mota edo zein egoeran zabaltzen ari den ikerketa zehatz ez daukagulako gure eskuetan. Egia dena feminismoa gero eta gehiago edatzen ari dela zenbait esparruetan. Baina zenbat lekutan, soilik zuriketa more bat izaten dela, ez da? Instituzioen adibide. Martxoan 8ko egunean, asko feministak direla aldarrikatzen dute, argazki ateratzen dute, eta komunikabideetan paripe egin, ez da? Eta gero urte osoan zehar, emakumeen gain eragin negatiboak ikusten politikak eraikutzen dituzte. Eta politikan eta justizian aurrera egiten ari algara? Aurrera egiten ari bada oso motele izaten ari da, ez da? Eta guk behintzak ez gara prozesu horien barnean sentitzen. Politikoen eskuetan bai daude erabaki guztiak eta gurekin ez dute prozesu horiek eraikitzen ari, ez dute nahi, ez dakit. Ez dute entzuten, ez gaituzte entzuten. Gogoratu behar dugu orduan Itziar bihar manifestazioa egingo dela Euskal Herriko hainbat hiriburutan, Gasteizen ere hala izango da, eta bertan egongo gara nondik norakoa jarraitzen. Mila esker gurekin egoteagatik. Zuei. Salaketa Arabak azpimarratu du azken egunotan gertatutakoa soilik dela izebergaren punta. Bestalde Maleken familiak adierazi duenez, Zabaiako kartzelan gertatutako heriotzaren kasuan pertsonatzea erabaki du. Otsailaren 28an Zabaiako espetxean 22 urteko isolamendu egoeran zegoen pertsona baten gorpua aurkitu zuten. Martxoaren batean berriz Martuteneko espetxean 57 urteko gizona hilda aurkitu zuten. Salaketa Arabak gogor salatu du Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek espetxean bizi duten egoera. Azpimarratu dute gertatutakoa soilik dela izebergaren punta baino ez. Gertakari horien aurrean, Salaketa Arabak irmo eta izututa salatzen du Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek bizi duten egoera. Horrela, beren burua hiltzea irtenbide bakartzat ikus dezaten. Salaketa elkarteak adierazi duenez espetxeetan pertsonen 75%ek gaixotasun mentala dute. Hori dela eta elkarteak aldarrikatu duenez, suizidioaren aurkako protokoloaren pean egotea lehenengo neurria izan beharko litzateke. Astearte honetan elkarretaratzea egin dute Gasteizen egoera salatzeko. Bestalde Maleken familia bertaratu da eta adierazi duenez Zabaiako kartzelan gertatutako heriotzaren kasuan pertsonatzea erabaki du. Presoa zein egoeratan zegoen ikertzeko eta aurreko asteetan zein heriotzaren egunean bertan espetxe administrazioak nola jokatu zuten jakiteko. Familiak Euskal Erakundeek izandako jarrera salatu dute. Justizia sailarekin egon ginean negoziatzen ia bi egun, gure gorpuari eta gure familiarreari negaregin baino, negoziaketan egitera egon gara behartuta. Jarrera guztia, violentzia instituzional bezala bizitu izan dugu momentu guztian, eta gure dolua noiz hastiko zen zaildu du, ez? Beraz, nik uste instituzioak ere humanitatez eta duintasunez tratatu behar dute bai presoak eta baita bere senideak oso momentu latzak eta gogorrak direlako guretzat.
Maleken gorpua Euskal Herrian dago oraindik, bere jaioterrira berriaratzeko zain. Arazo burokratikoek atzeratu dute leku aldatzea. Izan ere, familiak salatu duenez, Maleken pasaportea galdu dute. Gogora Institutuaren zuzendaritza kontseiluak martxoak 3 elkartearekin hitzarmena sinatu du. Testu horrek bi erakundeen arteko lankidetza ahalbidetuko du. Eta horrekin batera 1976ko martxoaren 3ko gertaerak ikertu, inventariatu, dokumentatu eta zabalduko dira. Izan ere, egin behar horiek ezinbestekoak dira martxoak 3 memoriagunea etorkizuneko memoriala sortzeko eta eduki zornitzeko. Onartu egin zen 2021ko konbenioa, hilabete luze hauetan borrokatu izan duguna, eta berez bi informe eskatu behar dituzte, bat juridikoa eta beste bat ekonomikoa, eta espero dugu arazorik ez izatea, eta konbenio hau aurrera eraman ahal izatea, baina, atento ego gara. Gauzak horrela, orain erakundeek aurrera pausoak eman beharko dituzte arlo administratiboan eta juridikoan. Ondoren patronatua sortuko dute. Horretarako memoria garak eta martxoak 3 elkarteak bakoitzak 2 bokal aukeratu beharko ditu. Prozesu hori guztia amaitzean patronatua sortuta egongo litzateke eta horrek kudeatuko du fundazioa. Haurdunaldi hauen helburu nagusia da, belaunaldi berriek euren jatorrizko hizkuntzak biziberritu nahi izatea. Bizi dugun testuinguru globalizatu honetan eta erronka horri erantzuteko hizkuntza komunitateetako gazteen arteko elkartasuna eta lankidetza funtsezkoak izango dira hizkuntzen etorkizunerako. Zerbitzu hau aitzindaria da eta harro sentitzen gara gasteiztarrak garen aldetik. Baina era berean ez da ahaztu behar oztopo asko daudela oraindik, hezkuntzaren, osasunaren, lanaren eta aisialdiaren esparruetan.
Gaixotasun mentala duten pertsonen eta zenideen Arabako elkarteak, ASAFESek, eta Vital Fundazioak ikastetxeetan nerabeen osasun mentala sustatzeko eta suizidioa saihesteko gida aurkeztu dute. Arabako 3 ikastetxeetan lan egin dute, Bastidan, Murgian eta Agurainen hain zuzen ere. Bertan proiektu pilotu eginda eta prestakuntza eskaini zaie irakaslei eta ikaslei. Material hori egiteko Aidatu Suiziologia Euskal Elkartearen laguntza izan dute. Materiala irakasleentzako gida izango da, ikasgelan osasun mentala sustatzeko eta suizidioaren prebentzioari heltzeko jarduerak lantzeko. Azaldu dutenez 2021-2022 ikasturteaz geroztik, ikastetxe askok laguntza, aholkularitza eta kasu batzuetan prestakuntza eskatu dute. Izan ere, ideia suizidak adierazten dituzten ikasleak ugaritu dira, baita jokabide autolitikoak dituztenak ere. Gida arrisku egoerak identifikatzen saiatzen da, eta egoera horien aurrean ikastetxeetako langileek agintaritza eskudunek ezarritako protokoloa edo estrategia aktibatu beharko dute. Gida horretan, irakasleek eta hezitzaileek ikasleen ongizate emozionala sustatzeko baliabideak aurkituko dituzte. Besteak beste, osasun mentalaren kontzeptua, gaixotasun mentalari eta suizidioari buruzko mitoak, jokabide suizidaren faktoreak eta babesleak eta laguntza baliabideak. Lorena Eskala, Iratze Mencía, Nefer Olaizola, Sofia Velasco, Ariana Ruiz Dazua eta Maider Laza artistek osatutako topaketa artistikoa da. Martxoaren 9-tik ikusgai izango da Labe Gazte Laborategian, San Vicente Paul kalean.